Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 13 asteazkena da eta bi elkarrizketa izan ditugu. Batetik Irati Bañolos, Elako Industria Federazioko arduraduna, eta uztailan Zuzitola dendek itxiera eman zuten, eta horren inguruan elak egoera eta modua kritikatu zituen, eta horren arira gaur egun egoera nola dagoen ezagutuko dugu, bai langileena, bai enpresena. Eta bestetik Xabier Erkizia, musikaria, dokumentalgile euskalduna, soinu artean murgiltzen dena, baluarteko jaialdian, NAK jaialdian, zehazki egonen da larun bat honetan, eta bere proiektu horren inguruan, kronopoetika duen izena, hitz eginen digu eta bere beste hainbat proiekturen inguruan, bai soinu artean murgilduko gara, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1923an, Primo de Riverak estatu kolpe bat eman zuen Espainian diktadura ezarriz. Urte batzuk geroago, 1936an, Espainiako Gerra Zibilean, tropa fascistek Donostia eskuratu zuten. Egun berean, baina 1971an, Juan Carlos Borboikoa eta Greziako Sofiaren arteko eskontzaren konpromiso ofiziala anuntziatu zuten. Eta bukatzeko, 1974an, etak jarritako bonba batek 12 pertsona erail zituen Madrilgo Rolando izeneko taberna batean. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Manada taldeko kide bati ezarritako kondena, 15 urtetik 14 jaisteak auzitegi nagusia satitzen du. 3 magistratuetatik 2 zigorra murrizten diote Angel Bozari, Iruñean talde bortxaketaren ondorioz sortutako solo sí lege berrian oinarrituta. Errekurritu dituen 5 kondenatuetatik bakarra da. Erize epailea ez dator bat gainerako salarekin, eta gaineratu du erantzun penala oso gogorra dela oraindik. Behan, gobernua eta NUP unibertsitate lege batean ari dira lanean. Alboan, CaixaBank Mastersa arenara iritsiko da. Iraiaren 29an eta urriaren batean izango da. Argazki nagusian, David Capion, lehen lerroan Alkandora Zuriarekin, alboan Manolo Romero, eskuinean, eta Aritz Aiesa dituela. Izenburuan, David Capion, Iruñeko mankomunitateko lehendakaria. Bilduk independenteek Kontigo Zurekin eta geroa baik akordioa sinatu dute. Programaren ardatzak. Lehenengoa, hondakinak tratatzeko zentroa eraikitzea. Bigarrena, uraren kontsumo arduratsua sustatzea. Eta hirugarrena, eskualdeko hiri garraioa hobetzea. Behan, Aznarrek amnistia legearen aurkako mobilizazioa salatu du. Moncloak kolpista izatea leporatu dio presidente ohiari. Bukatzeko, bertan bera utzi dituzte 16.000 nafarren insersoaren bidaiak. Diario de Navarrako titularrean, solo sí legearen bidez, La Manadako kide baten kondena murriztu da. Auzitegi nagusiak urtebeteko kartzela zigorra murriztu dio, kasu honengatik jaio zen legearekin. Alboan, erregaien eskalada litroko 2 eurora iritsiko den beldur. Gasolinaren eta gasolioaren salmenta 3,5% murriztu da aurten. Argazki nagusian, Libiako ekialdeko Derna hiriko bizilagunak uholdeek 2 presaren hausturaren ondorioz eragindako kalteei begira daude. Daniel Ekaitzak gutxienez 5.200 hildako eta 10.000 desagertu utzi ditu Derna hirian. Izenburuan eraun txilgarria Libian. Behan ezkerrean David Campion izango da berriro mankomunitateko burua. Independenteen bilduren geroaren eta zurekin akordioaren ostean heldu da berrautaketa. Alboan, 82 urteko amarekin tuterara droga zeramala atxilotu dute tipo bat. Polizia Nazionalak banda bat desegin eta 16 pertsona atxilotu ditu. Garako titular nagusian, KPIa berriro igotzen ari da garraioaren prezioen gorakadak bultzatuta. Bizitzaren kostuak garestitzen jarraitzen du Hego Euskal Herrian, oraingoan erregaien eraginez. Gipuzkoak eta Arabak dute alderik txarrena. Eskuinean, David Campion bigarrenez izango da mankomunitatearen buru Iruñerrian. Argazki nagusian, 5.200 hildako eta 10.000 desagertu inguru Libian.
Libiako Derna hirian Daniel Ekaitzak eragin duen tragediaren neurriak oso zailak dira kuantifikatzeko. Fenomeno meteorologikoak bi presaren kolapsoa eragin zuen eta horrek herrialdearen ekialdeko herria urez bete du, 15.000 pertsona hil edo desagertu direlarik. Egiptok bere armada mobilizatu du. Eskuinean bukatzeko Amaia Eregainaren erreportajea. Etxean bilatu, kanpoan lortutako aitorpena tituluarekin. Berrian, argazki nagusian, hezkuntzako eragileak kontseiluaren agerraldian sinatzen. Sinadura bilketa hezkuntza legearen euskara gehiago egon dadin. Kontseiluak eta hezkuntzako eragileek sinadurak bilduko dituzte, urriaren 15 bitartean euskara eta euskal kultura Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntzaren ardatz izan daitezen. Sinadurak legebiltzat taldeei helaraziko dizkiete. Beko Berrietan, ezkerrean, adingabeen zentroetako masifikazioa ohartarazi dute langileek. Alboan, separatismoaren mehatxuari galga. Duela urte estatu kolpea jo zuen Espainiako armadak, Primo de Rivera buru zutela. Jarraian, Euskal Herrian bizi diren marokoarrek han baleude bezala sentitu dute lurrikararen dardara. Beste berrian, independentziarik nahi ez duten gazteak. Duela 8 urte, Katalunian 18 eta 24 urteko gazteen 49% ziren subiranistak. Egun 7% baino ez. Amaituz, erregaiak 4,4 garestitu dira azken hilean, eta inflazioa 2,7 igo da Euskal Herrian. Argazki txikian, Libia, 5.200 hil eta 8.200 desagertu euriteengatik. Politikan, Eudeleko presidentea EAJ-ko Ester Apraiz izatea hitzartu dute. Nagore Alkorta EH Bildukoa eta Jose Antonio Santano PSE-koa izango dira presidente ordeak. Iruñerriko mankomunitatean bestetik David Kanpion lehendakaria. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Arnasetik bideosormen lehiaketaren 2. edizioa antolatu du Euskarabideak. 10 eta 16 urte bitarteko gazteek hainbat istorio kontatu beharko dituzte, sormenaz eta hizkuntza ohiturei buruz gogoeta eginez. Parte hartzeko epea urriaren 1-tik 24 bitarte izango da. Beste berrian, udalak San Fermin txikiko jaietan komun eramangarriak jartzeko konpromiso hartu du. Alde Zaharreko jai batzordearen salaketa publikoaren ondoren, Ibarrol alkateak zuzenketa jakinarazi die. Udaletxeko plazan irailaren 14an izan behar zen kontzentrazioa bertan bera utzi dute. Bukatzeko, urtebete murriztu diote zigorra talde bortxaketan parte hartu zuen erasotzailetako bati. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak urtebete murriztu du 2016ko San Ferminetan talde bortxaketa egin zuen gizonetako bati. Soilik bai da bai legearen karietara. Erabakiak zatiketa eragin du epaileen artean. Joaquin Galbezek eta Javier Fernandez Ursainkik egin dute kondena egokitzaren alde. Ester Erizek ordez, irizpide horien kontra egin du. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Irati Bañuelos daukagu gurekin, Elako Industria Federazioko arduraduna, zehazki Nafarroakoa. Arratsaldeon, Irati. Arratsaldeon bai. Zuzitolako dendek itxi zuten duela 2 hilabete gutxi gorabehera eta Elak egoera hau kritikatu zuen, eta Elak zioenez Zuzitolaren egoera ustekabekoa izan zen eta enpresaren formak kritikatu zituen. Baino honekin abiatu aurretik, zein da Zuzitola enpresa, zer egiten du enpresa honek? Bai, Zuzitola enpresa gozotegi bada, Iruñako herrialdean 4 denda ditu eta gero badauka ere obradorea, nun egiten diren produktu guztiak eta bar. Orduan berez esango genuke dauzkagula 4 denda eta gero obradorea. Gutxi gorabehera 25 langile daude zeuden momentuan lanean eta guk daukagu delegatua. Delegatua Ela sindikatukoa da, orduan horregatik dakigu historio guzti hau. Oso famatua da hirian izan ere, nahiko produktu onak edo omen zituztelako, eta nahiko jartzun izan zuen orain dela pare bat hilabete ez duk esan bezala, nahiko deigarria izan zelako, nahiko famatua zen,
eta nahiko klientela edo klientela handia zutelako. Eta nola ohartarazi zineten enpresa itxiko zuela? Bai, San Ferminen aurretik, erratzen ez banaiz uztailaren 4an, 3an edo 4an, orain pixkat datak ahaztuta ditut, baina, delegatuak deitzen gaitu sindikatura, eta esaten digu enpresak langile guztiei, eman diela testu bat edo idatzi bat, esanez, ez dutela inolako lanik eta etxera joan bazirela. Lizentzia retribuido edo delakoan. Orduan, momentu horretatik aurrera, ez dira langileak bueltatu lanera, eta hau dagoera, orduan momentu horretatik aurrera jarri ginen kontaktuan enpresarekin, enpresak ez digun ezer erantzun, ez delegatuari, ez guri, ez genekien zen nolako, zein zen nolabait zergatia, ez, borlako erabakia hartzeko, eta hau da dakiguna, hortik aurrera, hainbat gauza gertatu dira, nego ez du kontatuko izkizut, baina, hau da pixkat egoera, guk ez dakigu zergatik erabaki duen enpresak hori hartzea, eta da, guk esaten dugun bezala, persianazo dena delakoa, ez du momentu honetan inolako, momentu horretan markatu inolako despidurik egiten ez ezerrez, ekarrik jendea, etxera bidaltzen dutela, ez? Langile jaso zuten uztailaren 4an alabada albiste hori, eta hurrengo gunean ja ez ziren lanera joan? Hori da, horrela da. Eta, izan ere gero lizentzia hori, orain arte, luzatzen egon da, eta jendea ez da lanera bueltatu. Orduan egia da, esan barrut ere, naiz eta lizentzia hori ordaindua izan, ez dutela ezer kobratu. Hau da, daude 25 langile momentu honetan, uztailetik ez dutena, ez da euro bat ikusi. Eta ez da suposatzen San Ferminetan eskaria edo igotzen dela? Pixkat arraroa da. Bai, hori da, guk kritikatzen dugun gauzetako bat, ez? Azkenean, beste urteekin konparatuta, egia da San Ferminetan, klienteak eta azten direla, eta deigarria da enpresak erabakitzea justo, San Ferminen aurretik horrelako neurri bat hartzea, ez? Eta horregatik ez dugu ulertzen, guk sindikatutik uste dugu enpresak erabaki duela horrela egitea. Hau da, enpresak erabaki duela bere enpresa ixtea, eta, uste dugu hori legez kontra doala, eta gainera batez ere langileak zelako egoeran geratu diren, ez? Ez dakite zein izango den euren etorkizuna, eta, nahiko egoera gogorra. Bestalde jarri zuten kartel batez itxiko zutela esanez eta holan, baina jartzen zuen behin-behineko itxiera zela, ez behin betikoa. Bai, esan bezala guk dakiguna da, edo momentu honetan genekiena, zen, langileek jaso zuten idatzi hori, zen horri bat, ez egon inolako zergatirik, ez arrazoi ekonomikorik, ez produktiborik, ez ezerrez. Orduan, esan bezala jarri ginen kontaktuan, seguk ere ikusi genuen behin-behineko itxiera omen zela, baina ez dago erreterik edo beste inolako egoerarik. Orduan jarri ginen kontaktuan enpresarekin, enpresak ez egun ezer erantzuten, eta uztaila amaieran, erratzen ez banaiz, uztailaren 27an edo 28an, orduan, enteratzen gara, enpresa konkurtsoan dagoela. Honek zer esan nahi du, enpresak eskatu duela bere konkurtsoa nolabait izteko, ez? Edo izteko, edo beste erosleren bat aurkitzeko, edo dena delakoa. Orduan, momentu horretatik aurrera, izendatzen da administradore konkurtsal bat, hau da, enpresa pixkat gidatzen duen beste pertsona bat, ez da berez enpresakoa, eta, jantzen gara kontaktuan berarekin, eta berak esaten digu, abuztuan, hau da, pare bat aste geroago, ere bat egingo zuela, eta despido kolektibo bat martxan jarri zuen, inolako dokumentaziorik gabe, guk gaur egun ez dakigu zergatik itxi nahi duten, edo zergatik erabaki duen administradore konkurtsalak, pixkat enpresaren nahi horrekin, edo guk uste dugu plangintza horrekin jarraituz, eta ez dakigu zein zergatia. Gertatu dena da, behin-behinekoa ematen zuen, edo esaten zuten gauza hori, momentu honetan, ere bat egin dela, guk akordiorik gabe sinatu dugu, eta horretan gaude. Orduan orain, nolabait pelota epaile merkantilaren mailan dago, eta, berak erabaki behar du, ere hori ondo eginda dagoen, edo txarto edo dena delakoa, ez?
Baina, pixkat langileen egoera oso txarra da. Esan bezala, uztailetik ez dute zer kobratu, eta gainera, ematen du enpresak kaleratu nahi dituela edo administradore konkurtsalak. Orduan, hori da momentu honetan daukaguna. Eta itxi aurretik zein zen enpresaren egoera eta langileena? Hori da beste gauza bat kritikatzen genuena. Langileek ez duten espero horrelako erabakiren bat, izan ere, nomina guztiak kobratu dituzten normaltasun osoz, egia da langileek nolabaiteko adina dutela ja, hau da jubilaziotik nahiko gertu gutxienez batzuk, eta hauek esaten ziguten ez dutela ikusi, ez dutela nabaritu inolako aldaketarik, ez produkzioa jitsi denik, ez zerrez, besterik gabe, uztaila hasieran jasotze dute idatzi hori, eta horrela izan da. Beraz, ez dugu lertzen, zein izan daiteken egoera, ez daukagu informaziorik, eta guk hainbat kontzentrazio egin ditugu, ze esan bezala jendea etxean dago, beraz, nolabait greba egitea, edo produkzioa geldirik dago, orduan ez dauka zentzu askorik, eta presionatzeko forma edo kontzentrazioak egitea izan da. Eta hori da, baina, ez dugu lertzen zergatik hartu duten horrelako erabakia, eta guk esan bezala, eta zuk adierazi duzun bezala, San Ferminetan produkzioa handitzen delako. Eta ze gertatu da langile hauekin orduan, zein da hauen egoera orain? Etxean daude, zer kobratu gabe? Hori da, momentu honetan, gainera nolaiz dauden kaleratuta, zerea hain gaizki egin denez, eta nola epaileak ez duen erabaki, ez gauza bat, ez beste, hau da, erea ondo dagoen edo ez dagoen, ez dute ez da desempleoa kobratu, orduan momentu honetan etxean daude, eta, badira nahiko hilabete, eta, uda pasa da, eta egia da, langileen egoera nahiko txarra dela. Enpresak zer dio, ez du albiste hauen aurrean erantzuten, ez du seinalik ematen? Ez du seinalik ematen, gu jarri gara kontaktuan beraiekin, ez digute zer esaten, delegatuari ez da, ez? Ze berez, enpresak, delegatuei nolabait notifikatu behar die zein den egoera, eta batez ere horrelako egoera baten aurrean. Eta ez dugu ezer jakin, eta dakiguna da administradore konkurtsalaren bitartez, dela esan bezala epaileak jartzen duen pertsona bat, horrelako egoera gestionatzeko. Baina enpresaren partetik ez dugu ezer jakin. Eta zer eginen duzu hemendik aurrera, horrela jarraituko dugu edo? Lehenengo ikusi behar dugu, epaileak zer esaten duen, esan bezala abuztuan egin zen ere hori, guk uste dugu legearen inolako formak edo legeak ezarritako forma jarraitu gabe, orduan, baita, aparte formak, ere fondoa guk ez dugu ikusten, ez dakigu zein den zergatia, orduan, itxarongo dugu, epaileak zer erabakitzen duen, hau da, ereari edo baietza eman edo ezetza eman, eta hortik aurrera ikusiko dugu rengo pausoak zeintzuk diren, baina guk uste dugu hemen premiazkoa dela jendeak kobratzea. Ezin da egon inor hainbeste hilabete kobratu gabe, eta hori bai pixkat estutzen gaituela eta estutzen dituela langileak. Eta prozesu honek zenbat iraunen du? Guk, hori azkenean guk plazoak ez ditugu kontrolatzen, hori azkenean epaileen plazoak dira, baina, guk uste dugu irailean bertan zeo zer jakin behar dugula. Hau da, erea ondo dagoen edo txarto dagoen edo dena delakoa, baina zeo zer jakin behar dugula, irailean edo urri hasieran. Hemen esan bezala, gehien kezkatzen gaituena da, enpresaren langileen egoera. Ez dute kobratzen, eta egoera hori nolabait konpondu behar da. Eta horrelako zerbait gertatzen den lehen aldia da, edo noizbait gehiago gertatu da? Horrela batean istea? Nik esango nizuk ez dela ohikoa, normalean enpresek egiten dutena da, edo konkurtsora joan, edo ere bat egin, hau da kaleratze kolektibo bat, edo horrelako zer, edo legeak esartzen duen horrelako prozeduraren bat, baina, egia da ere, batzutan horrelako gauza gertatzen direla, hau da, ez da lehenengo aldia, eta batez ere, sorte txarra da tokatzen zaion langileari. Ze, egia da, nolabait horrelako enpresa, esan ezagun, piratek edo, langileen lan baldintzak asko kaltetzen dituztela, ez? Eta normalean emaitza ona izan da edo txarra?
Ez, azkenean, ez dakite, hori kasuaren arabera, baina, egia da egoera oso komplikatua dela eta oso pintatxarra duela. Enpresak erabakitzen duenean, bere zuzendaritza alde batera uztea, eta ez jendeari ordaintzea, ez da lanean ematea, edo horrelako kasuren bat, edo jendea lekualetik bestera aldatzea, ez esan gabe, azkenean oso pintatxarra izaten du. Eta tamalez, horrelako egoera pastu direnean, ez dira ondo atera. Ze azkenean ez daukazu beste interlokutorerik, ze desagertua dago, ez? Orduan, oso kezkatuta gaude. Eta normalean, ELA sindikatuak zer egiten du honen aurrean? Hor, depende zenolakoa den egoera, ez? Normalean guk uste dugu presioa egin behar dugula, langileak antolatu behar ditugula presionatzeko, eta, normalean horietako presiorik handiena edo izaten da greba potente bat egitea. Arazoa, momentu honetan da, ez daukatela lanik, edo, diotela enpresak etxera bidali dituela. Orduan, uste dugu mobilizazioak egiten jarraitu behar dugula, kontzentrazioak egiten jarraitu behar dugula, eta pixkat, geratzen zaiguna da, mediatikoki ea lortzen dugu, nolabaiteko jartzuna izatea gaiak, eta baita ere, beste alde batetik teknikoki edo, administradore konkurtsala pixkat, egoera presionatzea edo egoera zein den ulertu dezan, ez? Eta hori da daukaguna momentu honetan, eta gero egia da bide juridikoa ere badagoela. Orduan, gure esku dagoen guztiak dugu. Eta beste sindikatuek edo beste kolektibo erakundek eman dizuete babesa? Ez, azkenean gu, esan bezala, delegatu bakarra elakoa da, hau da, ez dago beste eta gainera afiliatuak daude, eta nahiko pertsona asko dira afiliatuak, orduan beste sindikatuen partetik ez dugu inolako berririk izan. Eta beste erakundeen partetik ez da ere, ez, guk askotan kritikatu dugu eta, uztailetik ona esan duguna da administrazio publikoek daukaten erantzukizuna enpresa bat izten denean eta batez ere horrelako formekin eta horrelako egiteko erekin, ez? Eta guk egia da erantzukizuna oso argi ikusten dugula alde horretatik administrazio publikoekin. Espero dezagun egoera hobetzea eta gutxienez langile horiek nomina edo hori kobratzea, ez? Geratzen zaiena. Eta hori Irati beti bezala plazer bat hemen gurekin egotea. Eta esan bezala, emaitza onak izatea, naiz eta enpresa hori berriro ez irekitzea. Bale, eskerrik asko. Mila esker, Irati, berriro ere. Bale, eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun. Gaur goizeko lehen orduetan behodei ugari izango dugu, bereziki ipar isurialdean eta zaparrada batzuk botako ditu. Arratsaldean atertzera egingo du eta ostarteak zabalduko dira. Gauean hegoaldean zerua hodei gutxirekin geratuko da, baina ipar isurialdean behodeiak ez dira guztiz desagertuko. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak 20 eta 25 gradu artekoak izango dira. Bihar egun sentian barnealdean behe-lainoa sortuko da, eta kostaldean behodeiak. Kostaldea gainera baliteke noizbehinka zirimiria egitea. Goiza aurrera joan ahala eguzkitsu geratuko da denean, zerua guztiz garbi egonez arren. Eguzkiari esker temperatura maksimoek gora egingo dute eta udako giroa izango dugu, bero handirik gabe. Ekialdeko haizea ibiliko da, ipar ekialdekoa nagusi, batez ere kostaldean. Egunaren amaieran haizeak hego ekialdera egingo du denean. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Xabier Erkizia daukagu gurekin. Arratsaldeon, Xabier, eta ongi etorri. Baita zure. Xabier musikari, komunikatzaile eta dokumentagile euskalduna da, eta urtengo baluarteko Nafarroako musika garaikidaren jaialdian egonen da, itxiera maiteko eta uste dut irekiera ere eman zuela, eta garaikideakekin eta Diana Perez Kustodio konpositorearekin egonen da kronopoetika proiektua aurkezteko. Baina naiz eta gaur egun musikari moduko bat, ez dakit gero aipatuko duzu puntilla hori,
irrati ikasketak eta telebista ikasketak egin zenitun, ez? Bai, ala sortatu zen, eta bai, 80. hamarkadan irrati eta telebista ikasketak egin nituen, gero hortara dedikatu izan naiz, bai, telebistan lan egin nuen, hemen bortziritan, baina ez da zititzen, baina, txipitapa telebista izan zenaren sortkuntzan, edo ez dakiz sortzaile, edo bentsate lehenengo arduradun edo zuzendari, ura montatzen, eta gero, irratian ere, irratia unitzetan, bai, bertakoak, Euskadi Irratian, Erradio Euskadin, Euskal Herria Irratian, baterako, xorroxinen hasi nintzen, hain zuzen, 16 urterekin dola errango nuke, eta gerora, Radio Nazionalekin lan izan dut, Radio Francekin bai, regularki, eta, oandikan gustatzen zait, bereziki irrati mundua, bai. Eta musikaren ganako interesa betidanik izan duzu? Bai, ez dakite trauma hitza erabiltzea hori egokia den lakotan, baina nik beti erraten dut, erdi bromatan, baina Euskal Herrian behintzat hemen Nafarroko iparraldean musikariek izan garela dantzari frustratuak, bai? Eta unbetan, danda tradizionalak egiten jartzen gituztenean, igual finenak ez ginenak gorputzaikin, automatikoki musikarien zera horta sartzen ginen, eta, ongi etorri izan da ere bai hori, Eta orduan, umetatik, txistuleriekin, eta, peskote musika tradizionalen inguruan, hor egondu naiz, eta hori izan den ere eskola, gero denboraekin rock mundura pasa, eta hortikan improvisaziora, eta, gauza niz pasat dira azkeneko 25 urteetan, baina, erran dezagun gaur egun, soinu artea edo deitzen den hortara dedikatzen naizela, eta bereziki entzumenaren kultura ikertzera. Orduan, pixkat musikarekin beti erlazio zuzena duen gai bada, baino egia da, bira ematen duelan arreta puntuak, ez? Musikan arreta jartzen da soinu berriak sortzea hortan, eta narrazioak sortzea hortan, eta nire haunistan ez, ia beti gehiago interesatzen zait, zer gertatzen den soinu horiek entzuterakoan, ez? Eta ze baldintza ditugun guk, gure gizarte hontan edo gure kulturak ze baldintza dituen entzule bezala, jartzen dizkigun entzule bezala. Eta nola egiten duzu lan horrela, hau da? Nola lantzen dituzuzuk soinu horiek? Ni normalen ere musika tresna nolabait mikrofonoa da. Mikrofonoa eta altabozak. Orduan, mikrofono ezberdinak erabiltzen ditut, ez bakarrik guk ezagutzen ditu mikrofonoak edo orain telebistan entzuteko baliatzen diren mikrofonoak, baizik eta ez dakite urazpian grabatzeko mikrofonoak, edo espektro elektromagnetikoa grabatzen dutenak, edo ultrasoinuak, infrasoinuak, vibrazioak, argiak soinu bihurtzen dituztenak, ez, urtetan joan ez nire mikrofonak sortzen ere bai, nire kabuz, gero bertze lagun batzuekin ere lanean, edo atzarriko bertze batzuekin mikrofonu berriak sortzen, eta hortikan nolabait fenomenologia, soinuzko fenomenologia desberdinak grabatuz ere bai, konturaren zara soinuek ere badutela, berain musikaltasunaretik justela baitere bertze balio batzuk, ez? Eta batzutan izan dituzkenak ingurumenak ez erikusa dutenak, bertze batzutan gure gizarte kohesio mailarekin, zarataren ideia hori beti hor dago, ez? Orduan, nik uste dut ikerketa horien bidez nolabait azaleratzen dugula gehiago gure kulturri izaera, ez? Edo horren zati bat bentsat, ez? Gogoratu behar dugu orain dela gutxi arte, oraindik hemen ere gizartearen zati handi bat analfabetoa zela. Orduan, informazio guzia, jakintza guziare belarriz transmititu izan dela, ez? Eta erratxe baterako adibide bat hau ulertzeko, adibide simple bat aipatzeko. Guk ulertzen dugu bertsolaria, iaia kantari bat beriz bezala, baina bertsolaria berez kronista bada. Bertsolariak entzun aditu egin behar du kantatu antzinetik, ez? Baina gutxitan ikertzen da entzule izaera hori. Eta, hori adibide bat bertzerik ez da, baina, ide horretik abiatutan nolabait, zabaltzen badugu munduan dauden milioika eta milioiko soinuetara, leku interesgarretara iristen da. Eta ze proiektu egin dituzu soinu arte munduan? Zerrenda luzea da, nik bizkatu workaholic naiz, zentzortan, eta produkzio maila handietetu. Azkeneko urteotan egia da, lan haunitz irize dela pelikuletarako soinu diseinu egitean. Pelikula bereziak direnak, eta soinu hori garrantzia berezi ematen dutenak. Baina horri esker, bidaiatzen dut nahiko maiz xamar, ez dakit, iaz, Laos hermanuen hilabete eta piko, Tanzanian bertzen bertze, Japonian bertzen bertze,
eta gero bero bidai txikiagoak, bai. Eta leku bakoitzan igual film bat egitea da itzakia edo arrazoia, baino bide nabar igual 2 aste gehiago gelditzen izan topatu dalako bertze ikerketa maila bat, ez? Ikerketa horiek batzutan zerikusi dute literalki musikarekin, bertze batzutan behar da ustekabean topatutako zerbaitekin, ez? Tanzanian errati baterako topatu nuen algek egite dute, soinu egite dutela. Nik ez nekien hori, eta kasualiade batez, topatu nuen algek soinu bat egite dutela, eta soinu hori badela uraren kalitatearen neurgailu bat. Eta jakinik Tanzanian, zehazki Zanzibarren emakumeen lanbide posible bakarra dela algaen baratze moduko batzuk, bai? Lotu ginuen proiektu bat hor uraren kalitatean neurtzeko, soinuak dola balio den uraren kalitatean neurtzeko, eta aldi berean uraren kalitateak baldintzatzen duen algaren ekonomia hori soilik emakumena dena, ez? Bazkenean nolako gai batetikan jaten dire gauzak ateratzen, eta orduan, ez dakit, oain berrikera aurkeztu dugu, hautsak hartu izeneko proiektu bat, Bilboko Arte Ederretako Museoan, Maialen Lujambio eta biok egin duguna, pandemia garaian hasi ginenean, museoak eta denek itxita zeudenean, hasi ginen Bilboko Arte Ederretako Museoa grabatzen, baino isilik. Eta hortik tirata, 3 urte berandogo adiri da olako erakusketa bat, baina liburu bat ere bai. Beraz, egiaran tentakuloak izugarri zabaltzen dire, eta proiektu mordo bat da betartean egindakoa, bai. Filmetan, errango nuke, 100 filmeren soinu banda dola, eta gero disko formatuan, ez dakit, igual 150 bat diskotan partartuko nuke, ez dakit, olako zen. Eta zer nolako soinu bandak sortzen dituzu filmetarako? Zer nolako filmak dira? Denetik dago. Batzutan fikziozko filmak dire, gehiotan dokumentala gehiagora jotzen du, baino beti bada soinuari nire ustez behar duen garrantzia emate duten filmak, bai. Zorionez, momentotan ez dut alako dependentzia ere bai, lanbide horretikan orduan baut aukera ere bai, zenbat filmeri ez etzarrateko, baztu alako nire lekua ikusten, ez? Eta igual egin behar den lan hori bertzen nobaitek errazago eta arazo gutxi gorekin ingo duelako. Zan nire egiten gustantzea dena ikertzea da, eta ikaste hori. Orduan, pelikula batek emate balmeta aukera hortako, ja nekin kotatuko du seguruzki. Baina badire bertze filma batzu, behar bada ez dutenak alako garrantzia ematen soinuari, orduan, igual etzaiten bertze interesatzen, ez? Baina, deneti dago, batzutan da soilik musika egitea, bertze batzutan da musika soinu diseinua, bertzea unitzen, eta hori da igual gehien gozatzen dudana da, ja gidoiaren idazketatik lanen astea, zuzendariekin edo gidoigileekin, eta hor soinua ja txertatzea narrazioan, ez? Batutan azten dugulako filmearen erdiare soinua dela, eta soinuekin kontatu daitekeela irudiekin bezan bertze, ez? Orduan, proiektu bakoitzak gero eramaten du, konplexutasun bat hartzen du bertzea, ez? Eta normalen lan egiten duzu bakarrik edo jendekin? Aukeran arabera, entzumenari buruz lan egiteak beti nahita ez jendeekin lan egitera eramaten zaitu, bai? Eta entzule izatera hitz egiten hasi baino lehen. Orduan, niretzako gauza polita da, meditazio ontzeko zer ere bai, ez? Normalen beti ez, lehenengo gauza hitza izaten da, eta gero akaso jarriko gara aditzen, ez? Baina, kasu honetan eskatzen duena da, zure burua isiltzea, ez? Baina isiltzea, literalki ez bakarrekan ahotsez, gorputz aberare isildu behar duzu, mikrofonetan zure keinuak, zure mugimenduak ez grabatzeko, orduan, ez dakit nik uste dut badela gauza eta eski osasungarria dena, eta nik gomendatuko nikenagan musikaria unitzen ere, bai, entzuten jartzean lehenbiziko jotzen hasi minoren, ez? Eta, ez dakit, bakotxak gero gozatzen ditu gauzatzu eta bertze batzuk, ez? Bertze minio niretzako izan da, benetan, gero musika egiteko moduak ere zeharo aldatu dizkean. Orduan, filmen kasutan batzutan filmeak ekoizteko moduak oso estresanteak dire, inork ez du entzuten, jende guzti izketan ari da, orduan, batzutan ez da posible izaten. Baina bertze batzutan, nahiko sensibilidade egoten da, balako lan bereziagoak egiteko, ez? Eta soinu arteko mundu horretan, zango zenuke badagola lehia? Badagola zu bezalako jende asko, soinu artelari, ez gehiagi.
badago, baina kuriosoa da nire mundu hontan hasi nintzenean, 80. hamarkada bukaeran, ez nuen apenas erreferenterik hemen, erreferente hurbilik behintzat. Horrek ez du erran nahi hemen ez dagoenik, Euskal Herrian ez dagoenik, hortara dedikatuko jendea, baina, bueno, ez duten aukera unitzik topatu hemen, eta unitzek aldegin behar izan zuten atzerrira, edo atzerrean egin dute behar lana. Gaur egun badago gehiago, baina oraindikan ere badu zenbait muga gurutzatu beharrekoak, ez? Horien artean soinu artea denean, ez dire lanak normalean kontzertu aretotan erakusteko, baizik eta museoetan. Eta museoak ez daude berbada kezkatu egik akustikan, ez? Batzutan nahiko akustika zatarra izate dute museo honitzek, ez? Gela hundiak direlako, denak lisoak, orduan oihartzun hundia dago, eta museoak egin handi batean horren logika hori jarraitu izan du, ez? Beren narratibaren parte egin du arkitektura hori izatea. Bizkate, Elizaren arkitekturaren antzeko zerbait, ez? Orduan, beti badu erronka bat, ez? Edozein lana aurkezteak beti badu zailtasunak, dezakezu, baina, aldi beren horrek ere mantentzaiu bizitik. Beraz, zoritxarrez momentu honetan Nafarroan behar bada ez dago jenda honi itzortara dedikatzen denik, zuk aipaduzu leia inondik ere ez, are gehiago, lan handia egin behar da, ez, pedagogia lan handia egin behar da ere bai, museoak edo arte zendutako arduradunekin hitz egiten, nik ite dituen obra gehienek soinua eragite dut ere bai, orduan ere bizikidetz arazo bat sortzen da batzuetan, negoziazio bat bentsat, eta, ni horrek pizten hau, ez, eta gustu ematen dit, baina egia da, kasu batzuetan ez dela inen erraxa. Hor, estudioan ikusten zaitugula, zer izan behar du nahita ez, zure estudio batek? Mikrofonoak. Mikrofonoak eta grabadora, hori, nik lehenago antziko du telefonoa edo etxeko giltzak, etxean mikrofono baino. Eta beti dago zehozer, ez? Eta zorionez, beti entzuten dut zehozer egunero, zehozer arreta maten diana, eta gero itzuliko naiz hori grabatzera, kaso, grabador eskuan du, baina ez dut astirik. Eta gero ja soinu hori ez dago, ez? Eta horrek mantentzatu ere, ze gertatuko da, berriz agertuko da, ez da gertuko, ez? Baina bai, oinarrian hori, gero, kasko batzuekin daia molatu daiteke, altagozak ez dira hain beharrezkoak. Hainbeste proiekturen artean, orain irailaren 16an, ez banago oker, asteburu hontan, larunbat honetan, aurkeztuko duzue Kronopoetika proiektua, nola sortu zen proiektu hau, Baluarteko jaialdian? Hau da, NAK izeneko jaialdi bat, Nafarroako musika garaikideari eskainitako jaialdia, eta, jaialdiak urtero gai bat hartzen du oinarri, gai nagusi bat, eta gai horren inguruko hainbat kontzertu, eta hainbat ekitaldi, hitzaldi, eta dena delakoak antolatzen ditu. Eta gai horren inguruan lan egiteko ere bai, aldi oro gonbidatu berezi bat ekartzute. Behar bada, zehazki musikaren mundutik heldu ez dena, edo musikari propioa ez dena edo kompositoria propioa ez dena, baino, lenguai hortan ekarpen bat egin dezakena. Kasu honetan, nire kasua, nik handikan musikare egiten dut, baino egiarran ez dut musika akademikoaren logika hori jarraitzen. Nire musikak bertze logika batetik abiatzen den musika bada, ez da horrek ez duaren ez txarrago ez obea denik, baina bertze logika batetik, pixka gehiago logika artistiko batetik, edo kontzeptualago batetik. Eta horrek nahi du batzutan emaitza ez dela entzungarria, baina beti badu zeo zer ezberdinak kontatu nahi duen hortan. Orduan, kasu honetan, nakek aurtengo ediziorako erabaki zuen denborari buruz lan egitea, Kronos horregatik izenburu jarri dute, urtengo edizioari Kronos izenburu jarri dute, eta horren barrenean, zuk aipatu duzun, ekitaldietako bat, eta jaldera maiara emango diona da, Kronopoetika izeneko kontzertu ugari hori, Ugaria, kontzertu urtarako, lau konposatzaileekin egin dutelako lan, nik, jaldiak lau konposatzaileari egiten die, gonbidapena, enkargu bat egiteko, propio, konposizio bat sortzeko kontzertu urtarako. Esklusiban. Eta gero nirire, proposatu diatena da, lau konposatzaile horiekin lan egitea, eta haien lanetan nolabait esku hartzea bat edukitzea, Esku hartze hori, negoziatzen da konposatzaile bakotxeekin, interprete bakotxeekin bai, batzuetan musikalagoa da, bertzeotan kontzeptualagoa, batzuetan iaia eskultorikoa, konposizio horri beste zehozer, beste elementu batzu gehitzea, eta oinarrian hori izango da Kronopoetika, baina beti ere denbora izanik gai nagusi bezala.
Eta zergatik erabaki zenuen kontzertu hori edo proiektu hori onartzea? Bueno, gutxitan izaten lako proposamenak, nik uste dut nakek hor arrisku bat hartzen duela. Normalean, egia da, musika jaialdiek nahiko kontserbadorea dira zentzu hortan. Erran dut, beti, jada existitzen den ze programatzen da, ez? Eta ekartzen da talde bat, kontzertu bat ematera, jada existitzen den gauza bat, ez? Eta nolabait, talde horrek egin duen ibilbidearen tiroia, ez? Edo izena, probesten da, ez? Jendea erakartzeko. Eta nik uste dut, beharrezkoak direla, kontrako ariketa egiten dutenak ere bai. Alegia, guk gai bai hartzen dugu, baino obra hauek lehen aldiz estrenatuko dira hemen. Eta orduan enkarguz eskatzen zaio talde bati edo konposatzaile bati kasu hontan edo lau konposatzaileri obra berri bat egitea. Eta nire horrek gehiago erakartzen dago erronka bezala egin dudan zer errepikatzeak baino, bai? Nik arazo txiki bat badut errepikapenarekin eta beti gustatzen zait emanaldi bakoitzean ze berri egitea, bai? Naiz eta hori batzutan ikaragarri nekeza den, baino aldi benen ere, ez dakit sensazio dut, uste dut aspertzen dagoela errepertoriaren ideia hori, bai? Kantu berdina egin eta errepikatze batek, bai? Beti nahi dut aldi oro ze berri, eta horrek entzumenerekin zer ikusia du, ze entzunere ez dugu beti berdin entzuten, bai? Ezagutzen dugun ahots bat ere bai, ez dugu entzuten aldiro berdin, ez? Gure aldarteak aldatzen du, nora entzuteko modua, bertzearen ahotsaren dardarak ere aldatzen du kulertu dezakegunen hori, ez? Eta musikak naiz eta ziga ituzten kulturalki modu batean ulertzeko kantua, beti kantua dela eta ez dela aldatzen, ez? Eta errepikatu egiten dela eta horrek ematen dela balioa, nire ustez ez da horrela. Nire ustez kantu bat naiz eta antzeko izan ematen den aldiero, beti badu zehoz ezberdina. Eta ezberdintasun hortan dago balio bat, behar bada zaila identifikatzen, baino kulturalki edo artistikoki edo sorkuntzaren ikuspegitikan izugarri garrantzitsua dena. Eta nola izan zen zure lehenengo kontaktua lau konposatzaile horrekin? Ezagutzen zenitun, ez? Ez nituen ezagutzen, eta beraien lanare bai zer kasu batzuetan bai, bertze batean ezertxorez, eta orduan, egiarraneko kurioso izan da, ez? Konposatzaileek, gaina klasiko eta akademiatik heldu diren konposatzaileek, bai duzte beraien egiteko moduak izugarri ongi finkatuak, ez? Eta kao nere lana izan da pixka bat, horiek zalantzen jartzea kasu batzuetan, bertze batzutan, ez da, behazta sartu eta ezurra noiz ukitzen duzun jakitea, ez? Eta orduan, badenetik egon da. Eta kasu batzuetan, topatu ditudan konposizioak oso hermetikoak ziren, eta zailtasun gehiago zuten nerea bezalako esku hartze bat aurre ikusteko, eta bertze batzutan agitzarraxa izan da, agitzarraxa. Eta elkar ulertu dugu lehenbiziko momentutik, ez? Orduan, nik uste dut hori gero azken emaitzan ere nabarituko dela, ez? Nola ikustea ze harreman sortu den pieza bakoitzan. Gero konposizioak motxak dire, kontzertuak ez du irango ez da iritsiko ordu betera. Orduan 10 minutuko konposizioa dire. Beraz, ikusten da, ez? Eta azaleratzen da ariketa eta elkarlan ariketa hori, ez? Noraino iritsi den eta noraino ez den iritsi. Eta nik uste dut hori dela baitere kontzertuek, kronopoetika izeneko kontzertuek duen balioetako bat, ez? Ikusten nola lau proposamen ezberdinak, denak propio sortuak egoera hortarako, eta ze emaitza ezberdinak eman dituzten. Eta zer kontatuko du kontzertu horrek, zer ikusiko du publikoak? Ikusi ez dakit entzun, seguro. Ikusi, ez dut ikusi ere ingo da, ez gala jarriko zera, mozarrotuta edo tapatuta. Baina, ez dakit, nik sinesti nahi dut, nire lanbideak ere hortako, ez, baina errepikatzera ezen gauza guzioengatik, entzule bakotxak ere topatzen duela bere tokia. Eta ez gaur behar bada ohituak erantzunkizunari hartzera, nahiko konformista gara kontzertu batera joten garen, edo gustatu horrekin, bai? Are gehiago, garai batean ziztur egiten genuen, kontzertuak ezkigunean gustatzen, eta gaur egun hori ere desagertu da, ez? Eta normalean txalo egiten dugu. Gustatu edo ez gustatu, txalo egin, eta, akaso alde ingo dugu lehentxeago edo berandutxeago, baino harramaitzen da dena. Eta nik uste kontzertuak badutela bertze erronka bat, ez? Eta da, zeure buruari, badela musika batzuk etengabe galderak sortze dituztenak, ez? Ez dira musika batzuk erosoak zentzortan, ez dire dantzatzekoak,
ez dire funtzionalak, bai? Ez da gauza bat erratuzela, bueno, ni triste nago eta pozik egoteko, kantu hauek jartzen ditut, bai? Edo aldrebes, triste egon nahi dut, eta orduan musika triste hartuko dut, ez? Musika hauek ez dute logika horrekin funtzionatzen zehazki bentsat, bai? Orduan gehiago, bueno, galdera botatzeko gaitasuna dute, eta entzule bakoitzak galdera horiek edo hartuko ditu, edo gaitzetxeko ditu, edo igual erantzuten ere hasiko da, ez? Orduan, bueno, nik uste dut badula esperientziatik zerbait. Hada, kuriosia da duenak, eta soinu berri bat aditzen denean belarriak dardarri egiten dion, ez? Batzutan begiak dute dardarri irudi batekin, ez? Soinuak ere bai. Hori esperientziari gustoko duenak topatuko du ziur gustoko zerbait kontzertuetan. Zer publiko motai erakartzen du kontzertu honek normalen? Ez nizuke jakin gorraki zehazki, bai? Ez delako guziz nire mundua, baina, bueno, ni olako kontzertuetan egoena izenen egiaran, nahiko publiko baria pintoa da, bai? Eta batzutan harritzeko modukoa, bai? Etortzen da jende oso gaztea, adibidez, ez dakit, musika ikasketak egiten ari dena, gogoa ikusi nahi duena ez dakit bere irakasleek edo bere gainetik edo bere aurrekoak zer nolako lanak egite dituzten, noraino iritsi daitezken beraien musika tresnarekin, zederen musika tresnaren mugak, ez, bereziki musika hotako hau nintzen badutelako esplorazioarekin lotura handi bat, ez? Orduan, bueno, alde batetik dago kuriosia diri, baina gero batzetik badago ere publiko bat behar da musika klasikotik heldu dena, bertze adin horkila botzutakoa, ere, ohitura baduena olako lekuetara etortzea. Eta gero badago bertze publikoa, behar da, kuriosoagoa eta kasualagoa, edo zerbaitek, ez, elkarrezketa hau entzut, arrate, bera, sekula ez dut entzun musika hori, baina joango naiz, ez, probatzera. Ez dakit, nik uste dut, ez dagoela publiko bat zehatza, ez? Soinu hartekin antzeko zer gertatzen da, ez dago leku bat non bapatean milaka entzule dagoen, edo milaka personako publikoa dagoen, baina bai dago komunidade txikiak mundu osoan zehar barraiatuta, ez? Eta horrek badu bertze potentzial bat. Zure lehenengo aldia Baluarteko jaialdian da? Bai, NAK festivalean lehenbiziko aldia dut, bai. Baluarten ez, Baluarten ja gauza askotxo inenago, bai punto de vista zinema jaialdian, iaz egin ziren Iruñako topaketetan ere bai parte hartu nuen, puntualki bai gertatu izan dira gauza ezberdinak, bai, Uarte zentruakin ere erakusketa pare baten domentzat parte hartuko nuen Baluarten, baina NAK festival honen parten lehenbiziko aldia bai. Kontatu jaztu lehen, Baluarteko NAK jaialdi honetan irekiera egin zenuela? Bai, jaialdia ez da Baluartekoa, Baluarten gertatzen da, handi batian, bai, baina jaialdia autonomoa da, bai, orduan kolaboratzen du gero, leku, espazio, erakunde ezberdinekin, programa hori lekua emateko, leku egokien topatzeko, bai. Orduan, kasu honetan, adiez, kronopoetika Baluarten amaituko da, festivalen bigarren zatian nagusiki, zati handi bat behintzat Baluarten gertatzen delako, baina, ongi erranduzun bezala, pasaden astean festivalen irekiera Zibikanen egin genuen, eta Zibikanen bigarren enkarguak, kontzertuak egiteko enkargua jasotzakon batera, proposatu zieten jazergatik ez duen soinu instalazio bat. Lagia soinu erakusketa bat, bai? Estatikoa dena eta hor egonkorra dena. Eta orduan, Zibikanen dago joan dena astetik eta aste honen amaiera arte, bi instalazio kuriosoki nahiko isileak, segurazki oinarten dituen isilenak, oinarten dituen ez da, 30 olako instalazio erakusketa, eta beti soinuak presentzia handia du. Kasu honetan, kuriosoki, nahiko isileak dire bi instalazioek ditudanak, ez? Denbora bekoitza du izena, eta pixka bat denboraren bikoiztasun hori denak ezagutzen dugun denboraren bikoiztasun horrei buruzko hausnarketa batetik abiatzen da, ez? Denbora hori erlojuarenak arnasten uzten ez gaituena, ez? Beti atxanka ibiltzen gaituena eta bertzetik erora matxe dugun pertsonaekin gaudenean edo gustoko dugun pertsona batekin, ez? Denbora txikle bat bezala estiratzen den, ez? Estiratzeko duen gaitasun hori, ez? Aldi berean bi denbora mota horiek, ez? Denbora bat barrenekoa, bertzak kanpokoa, hoien inguruko talka horiek, hoien inguruko hausnarketa bat, bai? Orduan, Zibikanen dago egunez erakusketa bat ikusten da,
orratz batzuekin eta erlojuen motore batzuk erabiliz funtzionatzen duen lako erloju disfuntzional bat, bai? Zeina motorra sinkronizatuta dagoen eta orratzak mugikorrak diren, bai? Orduan, bueno, ez ba, bi denbora haiek aldi berean batzen dituen lako forma eskultoriko bat, eta gero arratsetan zentroa itxita dagoenean, zentroren kanpo aldetik ikusi daiteke instalazioaren bigarren zatia. Eta hori da betere antzeko logika batetik, baina argiak erabiliz. Orduan, 10 egun hauetan, 12 egun hauetan, Zibikaneko kanpo aldetik, Ziudadelako parketik, ikus daiteke, nola ikusiko zu, segurazki, baina argi batzuk, haleko erloju bat markatzen dutenak, bai, eta poliki sinkronizatzen joldenera berain artean. Eta orduan, bizkat hori da han aurkeztu duen, eta jaialderi aixuzen astapena mateko baliatu zutena. Eta nola da soinu erakusketa batera joatea? Ze imaginatzen dut jendea zerbait ikustera doala, ez? Baina azkenin ez duzu ikusten entzuten duzu. Nola errango nuke, imaginatu zinema batera jango bazina eta ikusiko bazen pelikula bat irudirik gabe. Funtzionatuko luke, segurazki igual pixka desberdina izango zen esperientzarik espaldin duzu, baina irratia entzuten dugu irudirik gabe, ez? Eta batzuetan irratiaren bidez imaginatzen dugun irudiak indartsuak dire gero benetazkoak baino, bai? Gertatzen zaigu ez, irrati izatari bat maite dugunean adibidez, eta ahotsarekin, ez, ahots hori familiakoa bihurtzen dugu, batean aurpegiz ikusitarran, wow, zituen nola imaginatzen, ez? Nolabait gure buruak badu gaitasun hori, nik uste soinuekin, sortzen dela bertzea gaitasun, imaginatzeko gaitasun hori areagotzen dela, ez? Eta imaginazioa pizten zaigu, eta batean, azten da, esperez genituen gauzak imaginatzen. Eta imaginazio zati horik, gehiago dio gutaz, bai? Ikusten ari garen edo entzuten ari garen hortaz baino, bai? Eta nik uste dut hor, ez dakit, aktibatzen da bertze harreman bat. Bai? Normalean, museo batera jaten gara, margo batean eta gure begiraren artean badago muga bat, ez? Eta behar da muga hori da artea deitzen dugun hori, bai? Ez da inbertze margoa, ez da inbertze gure begira, baina tartean sortzen den elkarrezketa hori da gerora artea deitzen dugun hori, ez? Soinuekin ere antzeko zertze gertatzen da. Zu pasatzaiezke ez, museo batetik eta kuadro bakoitzaren antzinean edo eskultura baten antzinean segundu bat pasa, ez da ez ikusi ere, gertatu daiteke, edo 6 segundu pasa, edo behar bada zerbait ukituko zaitu eta egongo zara ordu laurden, margo baten antzinean, zergatik ez, existitzen da, ez, Stendhal sindromea deitzen dena, ez, eta norbait artelan baten antzinean sortzen dizun, artelan bate sortu ditzaken lilura bat, eta zuk ezin duzuna ulertu momentuan, baina hortza zaude ari lotuta, ez. Claro, soinuaren kasuan, iraupenak denbora garrantzi berezia du. Eta orduan erakusketa batera joaterakoan, lasaitu egin bartzara, izin zara 6 segundotan pasa. Ezin duzu pentsatu filma bat ikusiko duzunik 6 segundotan, bai? Ikusi ezakezu 30 segundoko trailer bat, baina hori ez da filma, bai? Batzuetan ere horrekin engainatzen gaituzte, ez? Trailerra hori gustatu eta gero filmea errantzu, hau etzen hola, ez? Itxura batean, ez fiatu trailerraz, ez? Erakusketa batean ere ikusten eskatzen duen gauza bakarra da denbora hori hartzea, eta pazientzia bat hartzea. Eta batzuetan, zoritxarrez, bizitza honetan, behar bat ez dugu enbertzeko denbora sobran, baina, behar bat museo batek izan marko luke hortarako, ez dakit ez, ezberdintasun bat sortzen duen egoera. Eta, esperantza horrekin bizi gara batzuk. Eta zuk egiten duzun lana edo sortzen duzun arte hori egiteko, zer izan behar du pertsona batek? Osea, bere barruan izan behar du zerbait, musika horrela edo soinuak horrela sentitzeko? Hombre, ez dakit hori, hain subjetiboa da, ez? Ez dakit, nik galetzen baizu izan behar du pertsona batek kazetari izateko, ez? Segurazki, arrazoi mordu bat. Ezberdina da. Ezberdina, baina badago gauza bat bokazioarena, ez? Eta batzuetan, ez dakit nik erradia telebista ikasi nuen, baina ziur nuen nire mundua soinuaren azena. Ez dakit zergatik, segurazki musikarekin nuen erlazio baten gatik, Gara erten ez nula hainen reflexionatu da ez dara hain elaboratu, ez? Baina gero telebistan amaitu nuen lanen. Eta behar bada, telebistan lan egin nuen jakiteko edo ziurtatzeko ez nuela telebistan lan egin nahi, batek daki, ez? Bizitzak eramatitatu leku ezberdinetara eta arte soinu artista izateko ere bai, segurazki persona bakotxare modu ezberdinan iristen da, ez? Niko gogoan dut, behin
otorrino historiko batekin, elkarrezketa bat egitera nintzela, eta berak erraten zian, soinura dedikatzeten guztiek baduzu tararen bat belarrian, bai? Eta nik demostratu dezaket gainera, zientifikoki, eta zeo zer dago, eta horrek bultatzen zaitu hortan gehiago insistitzen, ez? Eta baliteke olako ez izatea, ez? Batek daki, baina nik uste ez dela bertzelako baldintzarik behar, ez? Jakina, entzuteko gaitasuna edo praktiko bat izateak, errazte ditu gauzak, ez? Baina baude artistak ere bai egite dituztenak ikusizko obrak, bai? Ze hor badago gauza bat, soinu arteak gazteleraz abiez itzultzen da arte sonoro, bezala, berez ingelesetik heldu da, sound art, deitzen zaio ingelesez, eta akats bat dago itzulpen hortan. Ze euskaraz gero zuzendu behar izan duguna, ez? Eta soinu arte deitzen dugu, eta ez arte soinularia edo soinu egiten duen artea, ez? Ze ez du zertan soinu egin beharrik. Baizik eta soinu erabiltzen du materia gizara, bai? Baina gero behar bada emaitza isila izan diteke, eta horregatik ez du soinu arteari izateri uzten, bai? Ordan nik uste dut sensibilitate ugariak biltzen direla edo bildu daitezkela behintzat, eta hori dela zuzen behar bada alor artistiko honetan dagoen gauza beharrenetako bat, ez? Dena ez dago asmatuta horrendikan, eta orduan, baldiero eta sensibilitate bakoitzak beti badu zer kontatu, ez? Ez dagoelako jende honitz ere alorretan lanien. Iraiaren 16 larun bat hontan amaituko duzu, eta ze proiektu dituzu martxan orain edo aurreatu dezakezuna? Bueno, askotxo, luze emango luke igual, erran bezala, badutelako gaixotasun da adikzio hori lanarekiko, gustoko lanarekiko beti ere. Baina oporrak hartzen dituzu, ez, normalen? Ez pentsa. Bira, entzule izateak badu, gaze txarretako baldin badu hain hori da, ez? Ezin duzula belarria itzali. Onerako eta txarreko, ez? Guk beti erratien dugu belarriek ez dutela betazalik, ez? Eta zuk begiak lo egiteko ere izten dituztu, nolabait begiaren diskansu bate bateko, baina belarriek hori arraitzen dute, ez, martxan. Eta soinutxo txiki batek arratzen ere, arratxoso bat izorratu dezake txantxa batek, ez? Klasiko bat, ez? Orduan, zaila da deskonektatzea, benetan zaila da. Baina bertzaletik ere bai, berba da, ez da hain exigentea, ez da, nolabait, badugu zeo zer organikoa dela. Orduan, zure galderari erantzunez, momentu honetan, baitut pare bat filmetako soinua amaitzen ari naiz, orain urrian Valladolideko Semintzin adiez estrenatuko direz zenbait pelikula, ez dut, okerrez palmeago 4 pelikuletan parte hartu dela, 4 estreno dauzkatelan, gero bertze pelikula Neronek egin duen pelikula bat ere egiten hasiko naiz, eldun urtera begirare baditutelako pare bat erakusketa, batzutan artista bezala, batzutan komisario bezala ere bai, partituren, Nafarroan zehar ibiliko den, eta iritseko da horren berri ere bai, erakusketa bat antolatzen ari naiz, partituren do musika, do soinuak idazteko gaitasunetik, ez da, historikoa dena, kronologikoa. Ordan, holako gauza pila bat, eta gero, bidean topatzen diren bertzain bat bidai. Eldur urtean baditu zenbait bidai itxi xamarrak Asiara, Afrikara bertze bidairen bat, eta, bada zerrein. Beraz, bidaiatzeko aukera ematen dizu, ez, lan honek? Bai, zorionez bai. Zorionez bai, eta gaina horrek ere norberaren entzuteko modu horiek ere zalantzen jartzen ditu, zu bazoaz zure ustezko jakintza batek ez da ginera, eta batean, herrialde hortan ez zerkeztu balio, eta bertze logika batekin funtzionatzen duten errealitatea topatzen dituzu, eta horrek beti aberazten zaitu, eta nik uste dut aberaste horrek eta etengabeko ikasketa hori nahiko adiktiboa ere badela, behin ere ez zaudelako guziz konforme, ez? Beti badago bertze zeuzer, beti badago bukatu beharreko, beti bada entzun beharreko bertze zeuzer, ez? Eta egunero desagertzen dira soinuak egia da, baina egunero agertzen dira soinu berriak ere bai. Orduan, indar hori dagoen bitartean, segituko dugu. Xabier, hemen utziko dugu, plazer bat izan da soinu artearen inguruko mundu hau ezagutzea, askok ezagutu ez genuna, eta zorteon erronka honetan, larun bat honetan, konpositore hauekin. Eta zorteon zure hainbeste proiektu hauekin. Gu hemen kazetari moduan momentuz geratuko gara.
Bueno, inoiz ez dago, sekula ez dago, bakizu, nire hor egona naiz. Orduan, bakizu, beti badago aldatzeko tenorea do aukerare bai. Orduan, Ba, mila esker, Xabier. zuri, ongi izan. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik, eta beti bezala bihar eduki berriarekin eta elkarrizketa berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.